Ikastera noazu bertso bat edo bi, eren egun jarriek jendea arruntari. Veronika, Monika, Pili edo Mari, gauza ederra da nik ezukatu neri. Gauza ederra da nik ezukatu neri. Goizien jekitzien lehenbiziko gauza, abazabaldu eta jazten ditut galtzak. Muturra garbitzien nolako zalantzak, ureztatutzen ditut letxugatazak. Errenta nola egin asesora nazak. Kafesni hartuta horrekin batera, albalin badet behintzat nue komunera. Aurrien papera eta atzien papera, periodiku eletuz ilustratzen gera. Pintzela mugitzen da gora eta bera. Etxetiken lanera noa nahiko mantxo, Reala 4-1 galdu zuen atzo. Kalien bizakurta beste 3 trontzo, hemen honek usainona dauka oso. Behar detena aurkituko deta kaso. Gauze gaizki dabiltze hau da komerile, banik dandana ondo ikusten dut hile. Tokatzen baldin bazait txupatxu sorile, erosi beharko dut mugikor berrile. Ongi egon omen zan estokan ferile. Ongi ikasi nuen gaztetan kotxien, karterari kontutzen errepostatzien. Jandako goxokilek ederrak baizien, ederki egoten zantun bona gainien. Erosketi eskauta zairauket hemen. Gaurko egun ere bota dugu bada, bertako produktue gauza ederra da. Asko gustatzen baitzait sagarraren salda, igo beharko dete losillako malda. Gertukue baino oberikan balda. Ez naiz nik gizon txarra baina zeharra jo, aurrez aurrekue albaldin badan naio. Inglesien eiten dut makina bat zaio, lagunaren onduen afaldu dut jaio. Oraino eranue bihar artea jo. Oraino eranue bihar artea jo. Hola.